Urriaren 6an ospatuko da Beasainen voluntario eguna. Aurtengoan, 27 izango dira Gernika pasealekuan euren lana erakutsiko duten elkarteak. Principalmente el Ayuntamiento lo que quiere trasladar o lo que quiere principalmente remarcar es el agradecimiento que siente, el agradecimiento que os merecéis todos vosotros y vuestros voluntarios. El trabajo que hacéis, bueno, es impagable. No es solo el trabajo que realizáis para otras personas o para otras entidades, sino que vuestro trabajo al final revierte en el municipio y revierte en vida para nuestro municipio. Sabemos que sois un montón de voluntarios aquí y allí, es decir, que tenéis relaciones con otros montón de personas. Aurretik, urriaren 3an, arratsaldeko 6:30 Gipuzkoako epilepsia elkarteak hitzaldia eskainiko du udaletxeko batzar-aretoan. Urriaren 6an ospatuko dugu voluntario eguna, urtero bezala, beti izaten da urriko lehenengo larun batean, eta urten ere hala antolatu dugu. Eta goizean zehar ekintza desberdinak edukiko ditugu. Goizeko 10:00-tatik eguerdiko ordu 2 bitarte gutxi gora bera. Haur jolasak izango dira, puzgarriak, musika animazioa egongo da goiz guztian zehar, bai musika eskolako trikitilariekin, baita ere beste musika batzuk jarriko ditugu ere. 11:00-tatik ordu 2 gutxi gora bera elkarteak egongo dira bertan beraien estanekin eta bakoitzak bere postuak jarriko ditu egiten duten lana erakutsiz. Eta gero txapak egiteko tailerrak egongo die, bidezko merkataritzako produktuak salgai izango dituzue. Aurralde fundazioak ere ginkana bat antolatu du, garapen iraunkorrekerako helburuen inguruan. Gipuzkoako epilepsia elkarteak ere antolatuko du tailer bat, ondo pasatuz, epilepsia ezagutzen. Asmu elkartearen eskutik ere, matazak indarkeria sexistaren aurka tailerra egongo da. Proide progak ere, joku kooperatiboak antolatuko ditu. Eta 12:30 ospatuko dugu urtero bezala ere, elkarten arteko patata tortilla lehiaketa. Aurten ere, elkarte bat omenduko dugu, Beasaingo elkarte bat, eta aurten herriak elkarlanean izango da elkartea. Eta bukatzeko, Aranealde elkarteko gure abes batzak emango du ere bere emanaldia.